Hasi da iratze Zorzabal Euskal presoaren aurkako epaiketa Espainiako Auzitegi Nazionalean. Gaur eta bihar bitartean izango da epaiketa 1996ean etak Gijonen egindako ekintza batean parte hartzea egotzita. Nazioarteko 8 ordezkarik manifestu bat kaleratu dute epaiketaren atarian, bakearen, justizia transizionalaren eta adiskidetzaren garaia da, ez mendeku eta zigorrarena lemapean. Tartean dira esaterako Nora Cortiñas Maiatzeko plazako Amen elkarteko kidea, Brian Currin abokatu Hego Afrikarra eta Jerry Kelly politikari irlandarra. Salatu dutenez, Zorzabalek torturapean aitortu zituen egozten dizkiotenak, eta nabarmendu dute, ezinbestekoa dela botere judizialak behar bezala errepara diezaiola egungo testuinguruari. Kartzelak usteko garaia dela zehaztu dute gainera, eta goizean zehar, Iratxe Zorzabalek berak ere salatu ditu beste behin ere, jasan izan zituen tortura horiek. Prestó usted declaración en la Guardia Civil. En la Guardia Civil, en esos 5 días que estuve incomunicada, la Guardia Civil, bajo tortura, me obligó a hacer ciertas declaraciones donde me obligaron a autoinculparme e inculpar a otras personas en varias acciones, entre ellas las que me están acusando hoy mismo. Vale, esa declaración que prestó era, se dice, porque fue la Guardia Civil la que le dijo que lo hiciese. No me dijo, me obligó, porque si fuese decirme igual me podía negar. Pero es que llegó un momento que no podía negarme. O sea, me torturó y me obligó a hacer esas declaraciones. Kaixo guztioi eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean. Eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Otsaiak 7 ditu gaur, astelena da, eta esan bezala adi jarraituko dugu Madrilen Auzitegi Nagusian egiten ari diren epaiketa horri, goizean zehar ere helduko diogu gaiari, baina bestelako lerroburuak ere badira gaurkoan. Eta Usansolora aldera joko dugu, hain zuzen, Usansolo Bizkaiko auzo bat da, Galdakaotik urteak daramatza bere izinaiean eta udalak horretarako prozesua abiatu berri du. Foru Aldundiaren oniritzia jasota martxorako aurreikusi dute herri galdeketa egingo dutela. Batzar Nagusian egongo da azken hitza. Aiara de Urreta langidea dugu bertan, eguerdion Aiara, zein da azken berria? Kaixo bai, Usansolon gaude, joan den astean Galdakako udalak onartu ditu Usansoloren desanoxiorako memoria batzordea eratzea eta herri galdeketa egitea. Bizkaiko Foru Aldundiak gainera oniritzia eman dio memoria batzordeari. Orain 2 urratz baino ez dira gelditzen, batetik herri galdeketa egitea beharrezkoa izan ezarren egingo dena eta bestetik Bizkaiko Batzar Nagusiek desanexioa onartzea. Horiek horrela, Agustin Aizpurua, Usansolo herria plataformako kidearekin izan gara, eta Aizpuruak azaldu duenez, 40 urteko prozesuan ez da egon borondate politikorik. Alderdi politikoa nahi badute da, borondate politikoa badago, egiten da nahi dutena bakoitzak. Osea, prozesua joango da aurrerantza. Esaten da, hobeagoa dala un acuerdo de despacho al desarrollo de normas. Osea, que hemen izango litzake berdin. Borondate politikoa badago, Usansolo izango da herria. Orain arte ez da izan ez zergatik, bakarrik ez delako egon borondate. 1998an hasi zen Usansoloko desanexioaren lehen etapa, eta hainbat urte abiatutako prozesuan urratz garrantzitsua eman dute. Zehazki Usansolo auzoa Galdakaotik bereizi eta Bizkaiko 113. udalerri izateko.
Usansolo udalerri gisa eratzeko eguna gero eta gertuago ikusten dute Galdakaoko auzoa den eremuko herritar askok. Izan ere, Galdakaoko udalak gehiengo oso onartu du Galdakaoko eta Usansolo bereizita bi herriek izango dituzten ezaugarri nagusiak zehazten dituen memoria eta Usansolotarrei desanexioaz galdeketa egitea ere onartu dute. Gainera, Bizkaiko Foru Aldundiak oniritzia eman dio horri. Galdakaoko udalak joan den astean onartu zituen memoria eta galdeketa. 12 botoekin aurrera atera zen erabakitakoa. EH Bilduren 6rekin, auzoak taldearen 3rekin, Usansolo herriaren 2rekin eta Elkarrekin Podemoseko botoarekin. EAJko 6 zinegotziak abstenitu egin ziren eta kontra bozkatu zuten PSeren 2ek eta atxikitu gabeko zinegotziak. EAJko zinegotzi Fernando Izagirrek aipamen egin zion Espainiako gobernuaren erregimen lokaleko 13.2 legeari. Esateko desanexioak horma batekin topo egingo duela. Lege horren arabera, eremu bat segregatu ahal izateko gutxienez 5.000 biztanle izan behar ditu. Edonola ere, datorren martxoaren bukaeran Usansolotarrek desanexioa nahi duten erabakitzeko galdeketa egingo dute. Bain zuzen afera honen gainean hitz egiteko bihar izango dugu gurekin hemen Hamaika Telebistako platoetan elkarrizketatu nagusi gisa Inigo Hernando, Galdakako alkatea, baina orain bestelako lerroburuak eta bestelako gaiak ere komentatu behar ditugu. Ekonomia alorrean zuzen elkarrizketa sozialerako mahaia atzeratu egin delako Komisiones Obrerasek eskatuta. Jara, zer da gertatu dena? Bai, hala da, Eusko Jaurlaritza, Konfebaskek eta sindikatuek adostu dute atzeratzea datorren asterako aurreikusitako elkarrizketa sozialerako mahaia. EAJak diputatuen kongresuan lan erreformaren aurka bozkatu ostean, Komisiones Obrerasek egindako eskaera erantzuten. Hala ere, batzarra dekretuak aurreikusten duen epean egingo da. Hau da, urteko lehen hiruhilekoan. Aipatzekoa da gainera ELA eta LAB sindikatuek ez dutela parte hartzen batzar horretan. Bestalde, Espainiako lan eta gizarte ekonomiako ministerioa gaur bildu da Komisiones Obreras eta UGT sindikatuekin eta COE eta CPI patronalekin. Aurtengo lanbide osoko gutxieneko soldataren igoera zehazteko. Egun hilabeteko 975 euroan dago 14 ordainsaritan. 10etan abiatu da bilera eta badirudi gobernuaren eta sindikatuen akordioa erdietzi litekeela negoziaziotik, enpresarien babesik gabe. Sindikatuek hileko 1.000 euroko soldata igoera eskatu dute. Eta bestalde, pentsiodunak ere hitzordua jarri dute dagoeneko, astebururako, larun baterako hain zuzen ere, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoakoak Bilbon bilduko dira eta Iruñan ere izango dira protestak. Bai, hala da, larun batean Euskal Herriko pentsiodunak berriro ere kalera aterako dira. Oraingo honetan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako pentsiodunak Bilbon elkartuko dira eta Iruñako pentsiodunek Iruñan egingo dute elkarretaratzea. Mobilizazioen nondik norakoak zehazteko gainera asteazkenean agerraldia egingo dute pentsiodunek. Eta Hego Euskal Herrian ez ezik Espainiako estatuan ere protestak egingo dituzte. Eta guztiek eskaera hauek izango dituzte oinarri. Batik bat 2021eko pentsioetan KPI errealaren 1/3 galera deuseztatzea, eta 2022ko eta aurrengo urteetarako KPI erreala gutxienez aplikatuko dela bermatzea. Bestetik genero arrakala deuseztatzea eta Euskal Herriko pentsiodunen iritziz beharrezkoa da gutxieneko pentsioa 1.080 euroan ezartzea. Eskerrik asko Jarade Urreta xehetasun guztiak emateagatik. Eskerrik asko zuei.
Eta aipatu bezala gaurko goizean zehar ari da Moncloa sindikatuak eta enpresariak ari dira gutxieneko soldataren igoera hori eztabaidatzen. Mahai gainean dago Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek eskatutakoa, hain zuzen 1.000 eurora igotzea egindako eskaera hori. Urtarrilaren 1 aurrera atzera eraginez izan beharko lukeela diote, eta iazko irailean gobernuarekin adostutako konpromisoa betetzeko neurri gisa ikusten dute. Gaur egun hilabeteko 975 euroan dago, 14 ordainsarietan, eta ikusiko da zer ematen duen bilerak, izan ere ordu batean azalduko dute bilerak emandakoak. Eta bitartean soka luzea izaten jarraitzen du lan erreformaren bozketaren arira Nafarroan piztu den krisi politikoak. Zaiaz eta Adanero diputatuak, UPN-ren diputatuak, kanporatzea babestu du kontseilu politikoak asteburuan. Eta UPN-eko zuzendaritzaren aginduen kontra lan erreformaren aurka bozkatzeak lurrikara eragindu Nafarroako alderdian eta Madrilen dituzten 2 diputatuen etorkizun politikoa zalantzan dago gaur egun. Eta bestalde aldaketak koronavirusari aurre egiteko neurrietan. Gaurtik aurrera zuzen indargabetuta gelditu baita osasun ziurtagiria Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta Jaurlaritzak adierazi duenez, erabaki horren atzean dago asteon EAen auzitegi nagusiak ezetz izan ziurtagiriaren erabilera luzatzeko eta zabaltzeko egindako eskaerari. Nafarroan indarrean dago oraindik ziurtagiria eskatzeko agindua, eta Ipar Euskal Herrian txertatze ziurtagiria lortzeko baldintzak malgutuko dituzte. Eritasuna pasatu duten pertsonek hemendik aurrera ez dute indartze dosirik beharko. 2 dosi beharko lukete soilik txertatze ziurtagiri horretarako. Eta Frantziako Osasun Ministerioaren arabera, uztailetik aurrera kenduko dute neurria. Eta bestalde, Espainiako Osasun Ministerioak eta Autonomia Erkidegoetako ordezkariek kanpoaldean maskararen erabilerarekin amaitzea erabaki dute gaur goizean egin duten bileran, eta ostegunetik aurrera beraz ez da derrigorrezkoa izango kanpoaldean maskara erabiltzea. Halaber, kirol ekitaldien edukiera 75%tik 95%ra handitzea adostu dute kanpoko eremuetan, eta 50%tik 75%ra itxiak baldin badira. Eta atzo 2 urte bete ziren Zaldibarko zabortegia amildu zenetik. Luiziaren 2. urte hurrenean erantzukizunak argitzeko eskatu dute ehunka lagunek Ermuan egindako mobilizazioan. Dozenaka elkartek egin dute bat Zaldibar Argitu plataformak deitutako mobilizazio horietan. Eta Luiziaren ondorioz hildako eta oraindik ere desagertuta dagoen Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran omendu dituzte. Zaldibar Argitu! Zaldibar Argitu! Zaldibar Argitu! Zaldibar Argitu! Zaldibar Argitu! Otsailaren 6 da gaur. 2 urte igaro dira Zaldibarko Berter Recycling zabortegia amildu zenetik. Azken urteotako hondamendi ekologiko, sozial eta politiko handienetarikoa eraginez. Duela 2 urteko hondamendia gogoratu eta aurrera begira jartzeko eguna da gaurkoa. Zabor uholdeak Joakin eta Albertoren bizitzak irentsi zituen, eta zabortegian bertan gelditu zen Joakin betirako, bete ezin den hutsune bat sortuz. Ez zen istripu bat izan, zuhurtziagabeko hilketa onartu zuten Berterreko arduradunek eurek. Gertatu behar ez zen eta ekidin zitekeen hondamendia izan zela argi gelditu da. Interes pribatuen aurretik, interes publiko eta sozialak erdigunera ekarriko dituen bizi eredu baten sinisten dugu. Herritarron osasuna eta segurtasuna interes ekonomikoen aurretik jartzen dituena. Ez badu ez da
Eta gai zaldatuta, orain arte Donostiako gotzaina izandakoak, Jose Ignacio Munillak, larun batean hartuko du Alakant Orihuelako gotzain kargua. Polemikak izan dira nagusi Munilla Donostiako gotzain izan diren 12 urte hauetan. Bada, Pedro Sánchezek Elizan izandako sexu abusuen ikerketa bultzatu nahi duen honetan, Arartekoaren bitartez, Munillak adierazpen polemikoak egin ditu EITBn. Elizak egindako sexu abusuak 100% besterik ez direla adierazi du, gaiari garrantzia kendu nahian. Onargarria gertatzen, izandako kasu konkretu jengatik gure apaizen joera bizitza zalantzan jartzea. Eta gehiago esango dizut, gaur egun badakigu gertatzen diran abuso sexualak Elizaren barnean 100% direla. Atentzioa iruditzen zait nola, ez du ematen 89% ematen du ez dagoela ikertzeko asmorik. Azken meza eman zuen hain zuzen ere atzokoan Munillak Donostian eta Eliza kanpoaldean agurtu zuten emakume askeak plataformako kideek. Maritxu joan zen, Munilla bilala izara. Barruan zegoela, zuzenean kapillara. Feminista gehi LGTB-iak, transexual eta putak. Dena batu zidian, Eliza aurrian. Zerreingo deu, errekara Munilla botako deu. Zerreingo deu, errekara Munilla botako deu. El ejemplo que da, mucho, un sufrimiento se te nota el sufrimiento que yo hago, por eso Zait onargarria gertatzen, izandako kasu konkretu jengatik gure apaizen joera bizitza zalantzan jartzea. Eta gehiago esango dizut, gaur egun badakigu gertatzen diran abuso sexualak Elizaren barnean 100% direla. Atentzioa iruditzen zait nola, ez du ematen 89% ematen du ez dagoela ikertzeko asmorik. Eta jarraian kulturari atea irekiko diogu, eta horretarako Irati Agirre Azkuena dugu pantaiaren beste aldean, aktorea da bera, eta ohiko den legez proposamenak ekarriko dizkigu. Eguerdion, ongi etorri? Eskerrik asko, Leire, eguerdion. Antzerkiarekin hasiko gara, ezta? Izan ere, 4 Bilboko Alde Zaharreko jaialdia dagoeneko martxan da, eta gaurko esaterako 3 obra ikusgai dira. Hori da, joan den astean hasi zen 4 formato txikiko eta iraupen laburreko antzerki festivala, joan den ostegunean, eta ostegunero 3 antzeslan labur ikusteko aukera izango dugu Bilboko 7 kaleetan zehar, ezta? 3 gune desberdinetan. Bere 7 katu gaztetzea, Bira Kulturgunea, Kafe Bar Bilbao eta Euskaltzaindia dira antolatzaileak, eta beraz, euren 3 aretotan izango dugu obrak ikusteko aukera. Eta ostegun honetarako 7 arratsaldeko 7 zure sotoko ardoa irakurketa dramatizatua ikusteko aukera izango dugu Kafe Bar Bilbaon, Mikel Martinez aktoreak egina irakurria eta antzestua, eta pixka beranduago 8 Ogiak hizketan baleki antzerki performatiboa edo bere sortzaileetako batek esan bezala kazetaritza performatiboa abia puntu duen obra ikusteko aukera izango dugu, eta kasu honetan Bira Kulturgunean. Josune Belez Mendizabal da bakarrizketa hori egiten duen aktorea, eta kuriosoa da 19. mendean gertatutako jasoera bat duelako abia puntu, eta jasoera horren inguruko egiak edo aztertzea du hizpide.
Datorren ostegunean, otsailaren 17an, arratzaldean, Kaitin Aiendren artistak eta kazetariak 1.0 ikusteko aukera izango dugu. Pixka bat beranduago, Zazpikatu gaztetxean Maite Arrese ipuinko entalariaren ipuinak entzuteko aukera. Eta beranduago, 9etan, Pistifaktoria ideien laborategiaren azkenengo ikuskizuna jarraitzeko aukera izango dugu, eta jarraitu diot, azkenean antzerki ibiltari bat izango delako. Euskaltzaindian hasiko da, noiz utziko dio euria egiteari ikuskizuna, eta bertatik eramango gaituzte Zazpikaleetan zehar gune desberdinetara, eta gune desberdinetan pixka gertatzen dena eta azalduz. Eta azkenengo ostegunean, otsailaren 24an, egun horretan ere izango ditugu antzerkiak izpide, azkenengo festivalaren azkenengo gune izango da, Tribiz baserri galdue, alde batetik Euskaltzaindiaren egoitzan, pixka beranduago udaberria heldu da, Les Bobe Bobe izeneko konpainiaren obra da hau, udaberria heldu da, eta aipatzekoa da aurten, 4 festival honetan ekoitzea izateko saria, Euskaltzaindiak ematen duen saria, irabazi zutela, eta beraz estreinua 24an izango da. Eta bukatzeko magia izango dugu, tatzan magia ikuskizuna Imanol Ituino eta Jogurina Borobarekin Bira Kulturgunean. Beraz, bonoak hartu nahi badituzue, edo sarrerak hartu nahi badituzue, Kafe Bar Bilbaun eta Bira Kulturgunean dituzue eskura. Horizek beraz, 4 jaialdiarenak, ez den bezala, ostegunetan izango da, lehen gaur esan dut, baina ez ostegunetan izango da, eta bestalde baita ere... Lehen ostegunetan sartzen nintzen ez, igual horregaitik... Bai, horregatik izango dugu, horize, ostegunetan direla obrak. Eta bestalde, beste proposamen bat dakartzazu, hitzak eta musika uztartzen dituena, hain zuzen, Ines Osinaga eta Joseba Sarrionaindia sortzaileek egindako olatu arteko txalupa arraroa ikuskizuna, eskainiko delako, hain zuzen, Aiaraldeko Ekintzen Faktorian. Horrela da, Leire, bai, datorren, hau izango da, datorren larun batean, Aiaraldea Ekintzen Faktorian, olatu arteko txalupa arraroa. Eta, bueno, historia polita da ez, berez, idazleak Sarrionaindiak idatzitako testu batzuk, Habanan idatzi zituen testu batzuk, dozena bat testu hartu zituen Ines Osinaga musikariak, eta musikatu egin zituen. Orain, idazle jurretarra Euskal Herrian delarik, bueno, alkarrekin, egitasmo hau egitea pentsatu dute, eta beraz, bi sortzaileen kantak eta testuak, edo kantak eta hitzak izango ditugu bertan, kasu honetan Faktoriaren oholtzan, eta bertan izango ditugu esan bezala, hori, kantari Arrasatearra eta idazle jurretarra, musikatutako testu horiei bestelako dimentsioa edo eskainiz. Badirudi sarrerak agortzear daudela, beraz, hor daukazue web orrialdean hartzeko aukera. Eta Donostian hasiko da solasaldi ziklo bat, literatura, politika eta memoria izenburupean. Zer dakar solasaldi ziklo honek? Bai, bihar bertan emango diote hasiera, literatura, politika, memoria, eta ziklo honetan, 9 jardunaldi egongo dira oro har, solasaldian partatuko-ten idazle desberdinekin, eta batez ere, gizarte, gaur egun bizi ditugun gizarteetan dugun tentsio politikoei heltzea, literaturaren bitartez tentsio politikoei heltzea izango da asmoa, ez da, krisi ekonomikoa, krisi klimatikoa, globalizazioa, migrazioak, genero arrakala, horrelakoak izango dituzte hizpide, eta besteak beste izango dira Usue Alberdi edo Elisabet Dubal edo Jule Goikoetxea bezalako idazleak. Datorren asteartean egongo da Elisabet Dubal, Después de lo trans liburuaren ostean, bere lehenengo liburua aurkezten, eta apirilaren beste bate azpimarratzearen, hainbat daude, web orrialde begiratu dezakezue, baina beste horlako solasalditzo bate azpimarratzearen apirilaren bostean, Jule Goikoetxea idazle eta aktivista feminista egongo da, Estallidos liburuaz arituko da bera, Katalin Minerrek moderatutako solasaldian. Bertan, errebolta sozialek eta aldaketa prozesuek eskerraren egitura kontzeptualetan izan duten, esango genuke, impactua edo izan duten prozesu horietan bultzatu dituzten ideiak izango dituzte aztergai. Edukiera bete arte, sarrera librea da, eta esan bezala bihar emango diote hasiera. Hausnarketarako plaza bera, solasaldi ziklo horretan ere, eta erakusketek ere badute tokia gurean, hain zuzen Aura Zatz, artistaren musika elektronikoaren 3 emakume aintzindarien dokumentalak ikusgai direlako Gasteizen, ez baina izoker. Hori da, bai, zuzen zaude Leire, hori da.
orain ere Arabaragoaz, barriro ez da Laudiotik Arabara, baina kasunetan Gasteizera, eta artista katalan honen, esango du, erakusketa nahiko originala, ikusteko aukera izango du, She Recalibrates ditzen da erakusketa, eta bertan 50 eta 60 hamarkadan aintzindari izan ziren musika elektronikoan aintzindari izan ziren 3 emakumeen inguruko dokumentalak aurkezten dizkigu, batez ere zelanekin zioten musika elektronikoari eta elektronikak berak euren bizitzen egituraketan izan zuen eragina, beraz da personaletik pizka bat plazara edo politikora baita ere egiten duen jauzi artista kasu honetan, bizitza esperientzia hauek kontatu, 7 eta 10 minutu inguru irauten duten dokumentaletan zehar. Berez, joan den asteburuan irekitzen dagoeneko erakusketa, eta martxoaren 27 arte egongo da Artium Museoan esan bezala jendeari publikoari irekita. Iratea Agirrazkoena, eskerrik asko proposamen guzti hauek luzatzeagatik eta hurrengo arte. Eskerrik asko zeure Leire, hurrengo arte. Eta kulturarekin jarraituta, jakinantzazue Bilboko Guggenheim Museoan dagoeneko ikusgai dagoela emakume abstrakziogileak lehen lerrora ekarrita egin duten erakusketa. Tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan gurekin izango dugu Larraitz Urra, Izadi Etxera plataformako kidea da. Orain arte. Otsailaren 27 arte izango da ikusgai Bilboko Guggenheim Museoan emakume abstrakziogileak erakusketa. Emakume artistek abstrakzioari egin dioten ekarpenaren historia idazteko helburua du bildumak. 20. mendeko artisten bidez gehien bat. Emakume artisten aldarria egin nahi du erakusketak, eta disiplina anitzeko artistak barne biltzen ditu, pintura zarago. Dantza, dekorazio arteak, argazkigintza eta zinemagintza ere barne hartzen ditu. Arreta bereziz aztertzen ditu erakusketak inguruneko testu inguruak. Hezkuntzarenak, sozialak, instituzionalak, ideologikoak eta baita estetikoak ere, emakume artistak aintzat hartuak izatea erraztu edo oztopatu duten neurrian. Eta emakume horien guztien lanari eragin dioten faktoreak aztertzen ditu, urteetan ikusezin bilakatzeko prozesu horretan. Halaber, ikusezintasun horrekiko artistek hartutako jarrerari ere erreparatzen dio erakusketak. Gainera, artearen historiaren kontakizunean ohikoa den eurozentrismotik ihes egin nahi izan dute bilduma honekin. Geografikoki ere ahalik eta zabalena eginik. Latinoamerika, Ekialde Hartaina eta Asiako modernitatea erakutsi nahi du. Artista afroamerikarrak ahaztu gabe. Ahots ugariko historia bat osatu eta mendebaldeko kanona zaraindi joan ahal izateko. Erakusketa, Parisko Centre Pompidou antolatu du Guggenheim Museoarekin elkarlanean. Christine Machel, Carolina Lewandowska eta Leka Hileman Guaitoler dira sortzaileak. The night
Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Larraitz Zurra Izadi etxera plataformako kidea da bera. Eguerdion. Eguerdion. Izadi espetxetik atera zuten duela aste batzuk, 3 urte bete zituen egun horretan, Inigo Gutierrez Aitari 3. gradua eman diote eta Maria Lizarraga ama Zabaiako espetxera lekualdatu dute azkenean. Mugimendu horiek nahikoak direla uste duzue? Nahikoak ez dira. Guk lanean hasi ginenean, gure aldarrikapen nagusia zen Izadi gurasoekin etxera joatea, hau da, ama eta aitarekin. Aita 3. graduan dago, ez dakigu oraintxe bertan errekurritu dutelako, zer gertatuko den berarekin, eta amak kartzelan jarraitzen du. Beraz, berdin-berdin, ama eta alabaren harremana eten egin da, eta uste dugu ez dela nahikoa. Naiz eta pozik gauden lortu dugunarekin, baina gauza gehiago lortu behar dira oraindik. Gogoratu dezagunez, 3 urte hauetan Izadi amarekin egon dela, espetxean, baina batera egon direla, eta dagoeneko Izadi kalean dela, baina ama ez. Nola bizitzen ari da Izadi egoera guztia, ulertzen du, zer gertatzen ari den? Harregarria bada ere, nahiko edo oso ondo dagoela, esaten digu aitak eta amamak, oso ondo dagoela. Egia da, jaio zenetik, ama eta aitaren buruan beti egon dela banaketa hori, ez? Zu badakizu 3 urte betetzen dituen momentuan joango dela. Orduan, saiatu dira momentu hori heldu baino lehen prestatzen umea. Bai argazkiekin, bai kontatzen gauzak, naiz eta txikia izan, baina beti egon da hori baien konbertsazioetan. Orduan ez dakit horregatik edo zergatik, baina ematen du ondo dagoela. Eskolan hasi da, hasiera batean goizez bakarrik joaten zen, eta uste dut aste honetan jaziko dela goiz eta arratsalde, lo oso ondo egiten du, eta oso ondo dago. Harremanak eta oso modu naturalean egiten ari da, beste umeekin, eta egia esan oso ondo dago, umea. Posten gara, bestalde Maria Lizarraga, bere ama, Zabaiara lekualdatu dute. Lekualdatze hori nola baloratzen duzu? Garaiz etorri da? Hombre, gauza da, lehenago ezin zela egin, ez dagoelako familia modulorik hemengo espetxeetan. Egia esan, lehenago egin alzuten modulo familiar bat sortuta. Bestela, bai, momentu horretan izan behar zen. Eta nola dago bera, lehen esan dugu ez, alaba banatu dutela, beraren gandik, bera orain espetxean dago, bakarrik, 3 urtez bere alabarekin egon ostean, berarekin hitz egiteko aukerarik izan duzue? Bai, gehien bat burlatako lagunek daukate berarekin harremana, eta momentu gogorrak izan dira, azken hilabeteak Izadi irten aurretik, momentu oso gogorrak, ez jakintasunarena gehien bat, ez ekitelako zer gertatuko zen aitarekin, ez berarekin, ez ezer. Eta behin banaketa eman ondoren, gogorra izaten ari da, ez daukalako bere aurra ondoan, eta ez duelako ikusten ere nola dagoen, baina, kontatzen diotenean ondo dagoela, bera ere, bera hobeto. Hemendik aurrera zenbatero ikusi ahalko du alaba? Gutxi gora bera, 24 ordu urtero kalkulatzen dugu. Bizita, konbibentziazko bizitak, 3 hilabetero dira, 3-4 ordu gutxi gora bera, kartzelaren arabera. Eta gero familiarrak, ordu bat eta erdi hilabetero. Orduan kartzelaren arabera izango da. Larun bat honetan egon da berarekin, egon dira 3, eta oso ondo. Empatia, falta zaio espetxe politikari? Bai, guztiz. Empatia espetxe politikari, euskal presoak direnekin, batez ere, badakigu gaixorik dauden presoei zelako tratamentua ematen zaien, zelan urrutiko politika mantentzen duten, eta umeen kasuan ere, ez direla errespetatuak haien eskubideak, ez? Bai, askotan salatu eginda ez, salbuespenezko espetxe politika eramaten ari dela aurrera Euskal presoekin, eta horren ondorioak ere ikusten dugunez umeek ere pairatzen dutela, ez da diren kasua ere bada. Pandemia tarteko, plataformatik salatu izan duzue, espetxean egon den urteetan zehar ere, momentu zailak bizi izan dituela umeak, ez? Zenolako bizi baldintzak izan ditu urte hauetan? Bai, lehenengo hilabeteak amarekin bakarrik pasa izan zituen, aita handik 10 hilabetera edo elkartu zuten modulo familiar batean,
eta normala den bezala 6 hilabeteekin kalera irtetzen hastea, eta beste familiakoekin eta harremana izatea, izadiren kasuan hori ez da bete pandemiagatik edo. Eta orduan ukatu egin zaio kontaktu hori hasieratik familiarekin, hurbileko lagunekin, edo inkluso kalearekin, eta bere herria izango denarekin. Gauza txikiak, adibidez, edozein ume kalean bizi denak badauka ohitura, ez dakite, animaliak ikusteko edo parkera joateko edo gauza guzti horiek izadik ezin izan ditu bete. Izan ere, irtetzen bazen, derrigortzen zioten gero 12 ordutako aislamentua egitera, eta gurasoak ez zeuden prest horretarako. Orain, azken informazioen arabera ere, jakin izan dugu Maria Lizarragaren alaba bakarra ez dela izadi izango, aurdun baitago. Zer espero da hemendik aurrera? Espero dugu benetan lakuak edo behin eskumena hemen dagoela, benetan hartzea irtenbide bat emateko egoera honi, ez gertatzeko berdina. Hau da, Mariak eskubidea dauka bere alabarengandik hurbilen dagoen kartzelan bizitzeko, eta hor izateko bere aurra, eta espero dugu hori lortzea, egia esan. Badakit denbora ez dela asko, uztailean espero baitu bigarren seme edo alaba, baina espero dugu orain arte bezala presioa egitea eta lortzea helburua. Aipatu duzu, ez da, Lakuako gobernua, ezan ere dagoeneko badu bere gain, espetxe eskumena, besteak beste familia moduluak eratzea izan daiteke irtenbide bat? Bai, izan daiteke irtenbide bat, baina dena haien esku dago planteatzea irtenbidea. Guk egin aldizkiogu proposamenak, baina beti irtenbidea haien esku dago. Eta gainera behartuta dago legearen arabera, behartuta dago irtenbide bat ematera bermatzeko familia eskubidea eta elkarrekin egoteko eskubidea. Aipatu dugu, amaren kasua zein den, oraintxe bertan Zabaiako espetxean dagoela, eta bestalde aitaren kasua dago, ez da, Inigo Gutierrez, 3. gradua eman diotela, baina baita ere zailtasunak badaude gai honekiko, zalantzaz beteriko 3. gradua izan dela salatu duzue, zein da egoera gaurkoz? Egoera, esan duzu bezala, zailtasun asko egon da, ez jakintasun handia, eta gaur egun, justo gaur, joan behar izan da Zabaiara, sinatzera, eta eskatu du Burgoseko espetxean egin alizatea 3. gradua. Hau da, esan diote lo egitera joan behar dela. Ez egiten nora, printzipioz Zabaiara esan zioten, eta berak eskatu du umea zaintzeko hurbiltzea, basaurin egitea. Eta gaur sinatu du, eta esan diote gaueko 11etan sartu behar dela. Lo egin eta 7etan irten. Eta hori izango da egoera momentuz. Berak eskatu du, tutela berak daukanez, edo ardura, umearen ardura, pultsera bat ipintzea, edo beste edonolako irtenbideren bat ematea. Ez joan behar izateko lo egitera. Gutierrez beraz 3. graduan egongo litzateke, baina aipatzekoa baita ere dagoeneko zigorraren 3 laurdenak beteak dituela, ezta? Uda partean amaituko duela bere zigorra eta lege arruntaren arabera egoera beste bat izan beharko lukeela. Hori da. Lege arruntaren arabera duela 3 urte edo egon beharko litzatekeia kalean, eta egoera da kalean dagoela, baina baldintza horietan, joan behar dela lo egitera kartzelara, eta amaitzen zaio uztailean guztia. Urte luzeak izan dira, izadi etxera plataformaren bitartez lan handia egin duzue, 3 urte bete aurretik izadi gurasoekin egon zedin, ezta? Izadiren egoera zein den, asaltzen eta gurasoekin egon dadin eskatzen aritu zarete, eragile eta alderdi politiko desberdinekin egin dituzuen bileretan. Lan horren ondorioa da, zuen ustez, orain Maria Lizarraga Zabaian egotea eta Inigo Gutierrez 3. gradua eman izana. Lan hori egingo ez izan bazen dute, egoera beste bat izango litzateke? Gu pentsatu nahi dugu indarra handia egin dugula eta bai, egindako lanak fruituak eman dituela. Ezin dugu jakin
horregatik bakarrik den, baina uste dugu baietz. Egin dugun lana azkenean arazoa edo egoera gizarteratzen, horrek sortu duen presioa, igual kontzientzia batzuk astindu ditu eta lortu duguna lortu dugu horri esker, ez? Azkenean gauza guzti hauek daukatena da hori, politikoa da, erabaki guzti hauek askotan politikoak dira, orduan presionatuta sentitzen badira ere, lortu daitezke gauzak. Zeren isla da zuen ustez, hainbat euskal presoei eta hainbat umei gertatu bezala, ez? Izadiri eta bere familiari gertatzen ari zaiona. Lehen komentatu dugu, ez? Gainetik hau gertatzen ari dena dela euskal preso izaera izateagatik. Aplikatzen zaizkien salbuespenezko politikak eragiten dutela, eta orduan eskatu behar dena da legeak ezarritakoa betetzea. Hori da egin behar dutena, gehiago kontuan hartuta umeak tartean daudenean. Haien eskubideak bermatuak izan daitezen, agintariak izan behar direla baliabide guztiak martxan jarri behar dituztenak. Hori zen galdera hain zuzen ere, euskal presoak soilik ez, bere ingurumenari ere eragiten diolako familiari eta umeak daude tartean, non gelditzen dira umeen eta aurren eskubideak, ez? Bai, argi dago, umeen eskubideak hemen hirugarren plano batean daude, eta guk uste dugu egon behar direla, izan behar dela lehenengo helburua, lehenengo gauza babestu behar dena, ez? Umeen eskubideak, aurren eskubideen hitzarmenean agertzen den bezala. Egon behar dutela familiarekin eta bermatuak izan behar direla haien harremana eta agintariek egin behar dutela ahalik eta gauza gehien hori bermatzeko. Orduan ez dugu ulertzen, hain gai delikatua dena, zergatik ez daukan hainbeste garrantzi haientzako. Gurasoekin egon behar dute, umeak direlako alde batetik, ezta, eta behar dutelako babes hori, ez? Hasteko momentuan daudelako eta gero ondoriorik ez izateko bai psikologikoki zein fizikoki ere. Hori da, lehenengo 3 urteak oso garrantzitsuak dira ume baten garapenean, eta ja kartzela bera gogorra bada, gutxienez hori apurtxu bat samurtzeko ipini beharko ziren beste bide batzuk, ez? Espero duzu, esan duzuen bezala, besteak beste, erantzun bat izan daitekeela familia moduloren bat eraikitzea, zein beste irtenbide egon daiteke? Ez dakit, etxe tutelatu, ere zerbait komentatu izan da noizbaiten, etxe tutelatuak, pulserarekin, ama hor bizi eta besteak sartu irtenak egitea, ez dakit, begiratu daitezke formula asko. Baina, komentatu digutenaren arabera, agintariek, hau oso astiro joango dela, eta bai hartzen dutela konpromesua aztertzeko, behintzat, zeintzuk izan ditezkeen bideak, eta benetan egiteko. Baina polikidoa, orduan ez dakigu garaiz helduko ote den Mariaren bigarren umearentzat. Bai, aipatu duzunez udarako, espero baita aur hori jaiotzea, eta hain motelez eginda gauzak, agian seguruenik, ez da eskorra izateagatik, baina ikusita denborak nola erabiltzen diren, eta moduluak ere eratzeko denbora beharko litzatekeela, eta lehen hilabeteak behintzat ume hori kartzelan jaio eta biziko dela aurreikusi daiteke, berriro ere. Hori da. Eta ez bakarrik arazo hori izan daitezkenak infrastruktura edo beste zera batzuk. Ja da ere borondate politikoa. Zu benetan ipintzen baduzu lehenengo planoan hau eratzea, egingo duzu. Ahalik eta lasterren eta denborak moztuko izango dira txikiak, ez? Baina, klaro, zenolako gatazka sortzen du honek politikan, zenolako talka beste partidu politikoekin, eta hauteskundeak datoz, eta orduan gauza asko nahazten dira, eta azkenean umeen eskubideak geratzen dira azken plano batean. Lakuako gobernuarekin ari zarete dagoeneko hizketan? Gu plataforma bezala ez daukagu horrelako kontaktu zuzena haiekin, baina bai beste eragile batzuk, beste partido politiko batzuk, bai ere udaletxean eta helarazi diegu gure kezka, eta haiek hartu dute konpromesua ere haien partidoekin hitz egiteko. Gero giza eskubideen batzordean ere izan ginen, eta hor zauden beste partido politiko guztiak, eta bai ematen zuen momentu horretan empatia sortzen ziela, pertsona bezala. Gero, klaro, partidu bezala badaude esan dizkizudan talka horiek edo politika.
Lan handia egin behar dela, ez? Lortu nahi dena lortzeko. Bai, hori da. Eta jarraituko dugu. Bai. Hori esango duzun, ez? Aurreikusita, ez? Udarako beste motxiladun ume bat egon daitekeela eta kartzelan jaioko dela eta alternatibarik egon ezean, noiztik hasiko zarete lanean, zer aurreikusten duzue, mobilizazioak, beste plataforma baten eraketa, zerbait pentsatu duzue dagoeneko? Ez dugu pentsatu. Duela gutxi izan da izadiren urtebetetzea eta guztia gertatu denean. Orduan, hartu behar dugu apur baldurra eta egin planteamendu berri bat. Baina bai, jarraituko dugu, ze ikusten dugu balio duela, egiten dugun lana azkenan fruituak ematen dituela eta merezi duela. Hilabete guzti hauetan zehar, plataforma soilik ez, herritarren babes zabala ere jaso izan duzu, ezta? Zenolako hausnarketa bideratzen dizu honek? Ikusi duguna da, hori, presio azkenean jaso dugun babes hori, bihurtu da gizartean presionatzeko modu bat bezala, ez? Eta orduan ikusten dugu, hori dela azken finean jendea mugitzeko behar dena. Presioa eta alderdi politikoak martxan jartzea. Adi jarraituko dugu, zer dakarren auzi honek, eta zorionak egindako lanagatik orain arte, eta jarraituko dugu hitz egiten. Larra Itzurra, Izadi Etxera plataformako kidea, eskerrik asko Hamaika Telebistarako tarte bat hartzeagatik. Eskerrik asko zuei gonbidapenagatik. Eta tarte bat, eta jarraian helduko diogu solasaldiari. Gaurkoan gurekin izango ditugu Ramon Barela eta Esti Linares, orain arte. Maite Izpurua da saltzera geldiezin bat, kuriosidade handia dakana, gauza askotan. Eta, asmoikoki gabe edo, bizitzak eraman duna azkenean antzerkigintzan bitartez, erlazionatzea, intereseko gaiak ikertzea. Resistentzia arazo fisikoa da, sortzen hasi zen arte dramatikoko karrera bukaeran. Karrera bukaerako lana iteko ikerketa bat inbertzan lako. Eta hori bukatu nun, eta gero jarraitu nun sormen lanakin beste urte terdiz edo lako bat, beste testu inguru batean, egoitzak, bide laguntza artistiko batekin, beste profesional batzukin lanian, eta orduan, han ezautu nun korrika makina. Baina gero gaur egun antzeslanan dan gaia eta gaur egun ez dena gainean erakusten dena geroa sortutako lana da. Noiz hasten da promesa bat materia bihurtzen. Noiz bihurtzen da arazo fisiko batian. Zenbat entrenatu behar da, gezur bat egi bihurtzeko. Ez makurtu kolpian gauzak jasotzeko. Ez. Eskerreko hankan gainean bakarrik ez. Ez. Saltoik ez. Ez. Lurreaino ez. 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 Antzeslanan ematen da topaketa bat aktorerren bat eta korrika makina baten artean, eta hor bilen artean sortzen da nolabaiteko promesa bat, ezta? Norbait egingo du makina horretan korrika, modu funtzional batean, gorputz atletiko argal batekin, gaitasun normatibo batzukin, edo behintzat hori lortzeko desirakin. Eta, topaketa honetaz baliotuz nahiko ironikoa dela, erren bat korrika makina baten aurrean paratziaia. Ez gaitua izendatua izan da gorputz edo pertsona baten, hau da, kasu honetan neu, inguruko ikuspegi desberdinak edo jorratzen di antzeslanean. Hausnarketako tartea ematen du, eta ni saiatu naiz lantzen, edo behintzat deskubritu dut, ez zan ere hasierako asmoa, baina leku bat hitz egiteko pixka bat ambiguidadetik, hau da,
erren bezala nik urte asko ezin izan dut korrika egin, eta antzeslana sortzen da momentu batean nun bai korrika aldetenin, hau da, gaitasun normatibo batzuk aldituten eskuratu. Orduan, transizio horretan, hau da, biktima edo diskriminazioan posiziotik baino, gehiago gezurra egia, gai ez gai, hori zalantzan jartzen duen lekutik. Azkenean proiektu pertsonala da, baina aurrera atzeala ni oso sorte duna sentitzen naiz. Pilo bat jende ukidete lagundu ditena. Baita ere, antzerki mota ez narratibo bat izatean eta sortzaile berriak izatakoan bai, egia esango dizut, pilo bat ate itxita topatzen ditugula. Ojala, irekitzen juten badea pixkanaka, hori ere errealitate bada, oso zaila dela atiak irekitzea. Baina, antzerki edo arte esztenikotako inguruko lanean dagoen jendean aldetik, kriston laguntza. Eta hori, eske bestela ezin da, bakarrik ezin da, orduan. Asko jasotzezu, eta gero publikoan aldetik ere bai, baita ere, berezia da, no? Iepa, gu Kilima gera eta hau da gure bideoklip berria. Gatza! Gatza! beharko helmuga. Xeatu zure beldurrak, bihurtu zogi papurrak. Xeatu zure beldurrak. Ta entzun, altxa besoak gora.
Euskal Herria. Brass banda eta trikitia. Rocken Brother eta Chill Mafia, ja. Zugerriko neskatxak, arrazoiarekin, ez dute dantzatu nahi nere lagunekin. Tipo jatorrak gara baina legina eginik, ero aurpegia zaikentzen zortziak aurretik, galdutan abil. Rocken Brother Mafia Chill, Mafia Chill, zurondoan egotea baino nahiago nuke hil. Dicto a la poli, dictidak Mikel Goñi, euskal pilota pitzu eta herri bat moli, aurpegia margotu diot gorri. Eroskiak zioak Pasaia pepa hori, gordeztak koka, leku guztitan egonen gaituk komel rauan. Abanguardia gaituk zuek ordea, folk aspaldil genuen la roka, baina batzuk segitzen duzuen lotan. Don Simon eta Ron Brugal jontzen gaua, tamaina neoa heldu da. Don Simon eta Ron Brugal jontzen gaua, ta galdu dia poltsakura. Lanazo bat diagun, gure ikastola oian pepa bat hartzera jun. Irrinak aintzina jotako kantak entzun. Adiós, llamaros municipales. Perreatzen duen herria ez da sekula hilko, sarnadillak alabazan dezurra erraten badut. Azaitezela euskaldunak dantzan, doinu berriak plazan, tabakoa eta patxarana deitu idake txaun. Tabakoa eta patxarana deitu idake txaun. Fakto plata gora erramun, eskuntza bala naiz ezagutzen bazaitut, baina ez flipatu txiki drogaz da musu truk. Don Simon eta Ron Brugal jontzen gaua, tamaina neoa heldu da. Don Simon eta Ron Brugal jontzen gaua, ta galdu dia poltsakura. Kar, erderakak Euskal Herria irratian, maketoak entzun dezan. Ez horregatik, zez. Eta egunero lege, solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurko solaskideak ditugu Estilinariz, eguerdion. Eguerdion. Eta bestalde, Ramon Barela, eguerdion. Bueno, solasaldiarako hainbaten gai ditugu gaurkoa, baina lehenik eta behin gaurko lerroburu nagusinetako bati heldu behar diogu, gogoratu, esan dugu, gaur goiztean zehar, Madrilen, Auzitegi Nazionalean egiten ari direla Iratxe Sorzabal, Euskal Presoaren aurkako epaiketa hori, gogoratu baita ere, 1986 urtean Gijonen egindako, etak egindako ekintza batean parte hartzea egosten diote, oinarrian daudela torturapean lortutako adierazpen batzuk, ikusiko dugu zertan den momentu honetan epaiketa hori Madrilen. Diputados que han de enlazar con un vuelo, ¿no? Bien, el siguiente compareciente es el coronel Baños, Pedro Baños, que es coronel en la reserva desde hace ya años, 2012, y que antes de pasar a ser un divulgador de cuestiones geopolíticas y autor de libros, dominio mental, dominio mundial y alguno más que seguro que olvido,
Bai, ez zen hori Iratxe Sorzabalen epaiketaren konexioa, tira, aurrera gozaiatuko gara ikusten zertan den epaiketa hori, baina gaurkoan hasiko gara solasaldiarekin ere, eta nola ez, lan erreformaren harira hitz egingo dugu pixka batean, gogoratu aurreko ostegunean, azkenean, emaitza ezin estuagoarekin lortu zela aurrera eramatean lan erreforma hori eztabaida handia sortu duena bai formatik eta bai edukiaren aldetik eta lurrikara politikoa ekarri duela baita ere Nafarroara. UPN-eko diputatuen aurkako boto horiek direla eta harin batean errepasatuko dugu gertatutakoa, edo gertatukoaren harira, zenolako sentsazioak izan zenituzten ostegun horretan bertan, zin titular aterako zenukete gertatutakoaz? Nik agian estatuko politikaren harira pian ari zingo nituzke, etorkizunari gira baita ere bata aritmetikoa zenolako legebiltzarkien eta botoen ateratzeko zenolako aliantzak egongo diren ikusita, egia da askok diotela, investiduraren bloke hori hautzita aurkitu dezakegula, nik uste ez dela horrela izango, ikusita zenolako jarrera aurkeztu duten hasiera batetik EH Bilduko, Ezkerrako eta EAJ-ko legebiltzarkideek, baina baita ere nik fokua jarriko nuke ez aritmetikan baizik eta estatu politikan alderdi baten egoerari buruz, Unidas Podemosi buruz, nik uste etorkizunera begira bere postura hori defendatzeko egoera oso kaskarrean aurkezten dela, ezta? Ez bakarrik ateraren gehiengoarekin baizik eta edukiarekin, ezta? Zenolako edukiak landu diren lan erreforma hortan, eta zenolako, pertsonekin edo alderdiekin atera diren. Hori estatu mailan. Eta baita ere Nafarroaren harira askar bukatzeko horrekin, nik uste argi aurkeztu dela, Espainiar estatuko ezkerreko indarrek askotan estatuko edo Nafarroako edo Kataluniako politika baldintzatzen dutela estatuko bakarkatu emaitzetara. Katalunian hala gertatu zen, Unidas Podemosek edo En Comú Podemek ezkerrari esan baitzion bere babesak kenduko ziola legebiltzarrean, Kataluniako legebiltzarrean espazuten lan reforma hori babesten, eta berdina gertatu zen Iruñeko alkatearekin, ezta? Iruñeko alkatearen erreprobazio hori atzera botatzeko ahalegina edo asmoa erakutsi zuen PSN-ek lan erreforma babesten baldin bat zuen UPN-ek. Orduan beti ikusi dezakegu hori Nafarroako edo autonomia erkidetako edo Euskadiko politika baldintzatzen dutela estatuko politikara. Guztiz nago Ramanekin eta egiten duen analiziarekin eta bidirekzional horretan, ezta? Alde batetik estatu mailan, ezta? Zenbatatako eragina izango duen lan erreforma honek eta beste aldetik gero komunitatetan zenbatatako eraginak izango dituen, batez ere hain komunitate, ezta? Esanguratsuak direzenak, adibidez Katalunian, adibidez Nafarroan eta adibidez hemen Euskal Herrian. Horretatik, lehen kaldetu egin didazu, ea nola bizi egin nuen egun horretan. Pues oso deskonektatuta orduan. Ez neban ez da, ia begiratu segertatu egin zen, baina bai egia dela, daramago honi buruz hitz egiten hilabeteak eta hilabeteak. Egia da lan erreforma asko espero egiten genuen, zer gertatuko zen, eta bestelako lege bat egitea eta bestelako erreforma bat egitea. Zer gertatu egin da, klaro, atera egin dena, ez da, guk espero genuena edo askok espero genuena eta hortatik Ramonek lehen aipatzen zuena da, klaro, beti esan dugu. Dala, oso lotuta egon dela Unidas Podemoserekin dagoen, ez da, haien saldia zen. Haiek saltzen zuten saldia. Zer gertatu egin da, orain saldu egin duten saldia da guk espero ez genuena. Eta hortatik ea gero zenbatatako erronkak izango dituen. Nik bai, hemen maika desberdinak esan dut ez dituztela horrelako eraginik izango, nik uste dut eragine oso zuzena izango du. Eta adibidez, hor, izango da ikaragarria, izango duen perfilaren eta beraren kontrako eragina. Eta gainera emakumea izanik ikusiko dugu oso kaltetuta egongo dela, eta nik ziur nago hor batez ere kaltetuta geratuko dena izango da Unidas Podemos. Gero, komentatu egin dela deskonektatuta nengoela, baina Bartzelonan nengoen. Eta hortatik bai giroa, bai sumatzen zen. Eta zenbatatako giro tentzioa zegoen adibidez Katalunian eta hemen gertatu egin dan bezala. Claro, hor dauden ez da alderdiek guztiz kontra da oso lan erreforma honegaz. Eta gero nola eraiki eta zenbatatako ez da bizikidetzan estrategiak eraikitzea asko kostatuko da. Baina ala eta guztiz ere nik beti pentsaten dut dela segun eta zein legea. Ikusiko dugu bestelako legeak nahi izango dituztenean ea zenbatatako akordioak egongo diren.
baina bai begirata batez ere hauteskundetara, hor bai egongo dira kalteta, asko oso kaltetuta geratuko direnak. Hala da, egutegiari begira, ez dakit oin dela 6 hilabete edo epatu genuen, Europar Batasuneko funtsak etortzeko hainbat erreforma izango direla. Dirudienez, hau izan da lehenengoa, Unidasen Podemosen medida estraia hori, eta hala atera da, eta ia da, hainbeste erreforma bai fiskalitateari buruzkoak, eta bai hainbat gaiuri buruzkoak etorri barko direla, gizarte segurantzari buruzkoak, eta bar, eta hor ikusko dugu hainbesteko aritmetika aldaketak, aliantza aldaketa, eta bar, guztiz gadoz. Ikusiko dugu zer ekartzen duen bertan gertatutakoak, izan ere, jakina da, ezta, honen arabera argi gelditu da politikan edo zein gauza gertatu daitekeela, azken momentu arte, ez, aurreikuspenak egitea ia ezinezkoa dela, eta baita ere akatzak edo ausaz ez dela ia ezerrez gertatzen, ezta, eta, aipatu duzuen bezala, gehiegi edo, sentsazioa dela gehiegi pertsonalizatu dela lan erreforma hau, Yolanda Díazen gan, Unidas Podemosen gan, eta azken finean ez denez irten, jendeak espero zuena, ondorioak ekarriko dituela. Dena den, investidura blokea momentuz ez da apurtu, eta Euskal Herria Bilduk ere adierazi du, berriro ere, ura berrera ikitzeko lanean egon beharko direla, nahiz eta erreforma hau aurrera atera den, eta beraiek ez diren ados egon. Ez dakit koherentzia falta ikusten duzuen horretan ere. Ez, uste dut hor batzuk, alderdi batzuk oso estratega onak direla, benetan, niruratzen nau, baina niruratzen nau ikuspegi soziologiko batetatik, batez ere EH Bilduk zemotatako estrategiak erabiltzen ari dauen azkenengo urteetan. Berak nola ipintzen den, bere historia ikusita eta bera zer irmo egon den hainbat jokaeretan, hainbat estrategietan, eta batez ere estatura begira. Gero beste gauza bat zer gertatzen den Euskal Herrian, eta gero bai akordio batzuk atera egin dituzte, batzuekin besteekin, eta denok dekogu historia. Baina batez ere estatura begira eta nola hitz egiten zion estatura, oso esmoa zegoen, eta gainera bere jokaera eta egia da bere diskurtsoa ipiniko dugu nahiko agresiboa zela. Guztiz aldatu egin dute, eta klaro, orain daukaten egoera da, nik begiratzen dodanean, egiten dituzten interbentzioak, baina batez ere ikuspegi soziologiko batetatik dira, bikainak zen eta ipintzen ari dira, leku batean, nik horren kontra joaten naizen, eta gainera oso posizionamendu erosoa dekote. Claro, beste alderdian eta beste lekutan ipintzea oso erosoa da, eta gainera horren kontra eta esatea, eta haiek mantendu egin dute, kontraesankorra da alde batetik. Nik horren kontra joango naz, baina beste akordio batek baldintzatuko ditut. Beste gauza batzuetan, eta guk uste dugunak eta gure alderdiarekin bat atostenak, zergaitik ez. Eta hortatik horrelako pragmatikak erabiltzea, politikoki hitz eginda dira bikainak, eta batez ere nola, eta gauza bat herritarron mailan batzuk edo bestek nola posizionatu garen, edo herritarron mailan nola posizionatu den EH Bildure begira, beti izan da, zein irmo izan diren, ez dute pragmatika erabili, asko ikasi egin dute, ez dakit nola izango duten atzean, baina egiten ari diren estrategiak, nola mugitzen diren, batez ere estatura begira eta nola hitz egiten dioten estatura, alde batetik logikoa eta beste aldetik oso estrategia ona iruditzen zait. Estrategia horiek gainera balantza batean jarri beharko dira, alternatiba bestea delako, ultraeskuina eta eskuina delako, kongresuan ikusi genuen, zalantzako minutu horietan, horixe da dagoen alternatiba, beraz estrategia horretan ere, indarrak neurtu beharko dira. Gaiz aldatuko dugu, ondo baderitzozu, eta Euskarari buruz hitz egiten hasiko gara, ezan ere, eta beste behin ere, azken asteotan, azken egunotan Euskararen aurkako hainbat eraso izan baitira Euskal Herri osoan, adibideak jarretzearren, Laudioko udalak errekurtsoa aurkeztu zuela, Gasteizko epaile batek emandako epai polemiko baten aurka, hizkuntza eskakizuna ez beteta langile bati berriro ere hartzeko agindu zuelako, eta asoka luzea ekartzen jarraitzen du gaiak, entzun dezagunenik eta behin Joseba Alvarez, Lab sindikatuko kidearen hitzak. Gure ustez, erabaki larria da, eta larria da arrazoi ezberdinengatik. Lehenbizi eta behin, gure ustez larriena da, Euskal Herrian badago euskaraz bizitzea erabaki duen komunitate bat, komunitate euskalduna, Euskal Herrikoa,
eta komunitate horrei euskaraz bizitzeko oztopoa jartzen zaizkio, eta Laudion gertatu dana, horren azken adierazle bat da. Beraz, euskal komunitatearen kontrako neurri bat da, ez bakarrik euskararena. Euskara komunitate batek erabiltzen duen hizkuntza delako. Beraz, lehenbiziko gauza larriena da, euskaraz bizi nahi duen herri honen kontrako neurri bat dela, ez? Hortxe Joseba Albarezen hitzak, eta kasu konkretu honetan, esan barra dago, ez dela lehen aldia, aurrekariak ere badirela, eta beste behin, epaitegietatik hizkuntza politikak egiteko nahi hori agerian gelditzen dela. Nola ikusten duzue gaia gertatzen ari dena onargarria da, nola egin dakioke aurre bizi dugun egoera honi? Oro har, nola egin dakioke, hau ez da Euskal Autonomia Erkidegoaren kasua, Euskal Autonomia Erkidegoan ematen den dinamika euskarekiko oro har judizializazioa da, Nafarroan besterik gabe gobernutik datorren arazoa da, eta Frantzian edo iparralden ja bestelako kontu bat dira. Hilzorian edo utzi nahi duten hizkuntza da euskara. Molak lehea du urtean, gero zonalde linguistikoak Nafarroan, eta orduan. Zein izango litzateke konponbidea? Irtenbidea emankomuna guztiontzat, politika bateratua, eta horretarako euskal estatu propioa beharko litzateke. Ez da hori izango litzateke erantzunik sinplena galdera horri, ez da erantzunik azkarrena ere, baina hori izango litzateke. Bertatik hasita edo amaierako helburu hori izan da, gizarte zibilak egiten dituen intxelezko esfortzu hori babesten jarraitzea, zehazka ikastorak egiten duen esfortzua, Baionan egon ziren larun batean egon zirela edo eskatzen euskaraz egiteko aukera hori izaten jarraitzeko, izateko aukera hori lehendabizi izateko aukera hori horren alde. Gero Nafarroan zonifikazio linguistiko hori urratzea eta Euskal Autonomia Erkidegoan babestea hori judializazio horren etena. Bereziki jakina zeintzu diren argudiak, euskara ustez zaila dela, nahiz eta horrek ez argudietu, zeoserkiko ez jakinduriak ez du arrazoitzen zeo zer ez jakitea, epailea izateko zuzenbidea jakin behar duzu, nahiz eta hori zaila izan, eta gainera hori gezurra da, internetetik kopiatutako argudio bat da, zeren ama hizkuntza, norbaiten ama hizkuntzak zehazten du hizkuntza batekiko zailtasunak. Orduan, logikatik haratago dagoen eztabaida bat da, kutsu nahiko imperialista izan dezakeena, nire ustez, eta konponbidea beluzera hori izan beharko litzateke politika linguistikoa amankomuna non euskara errespetatzen den. Izan ere argazkia argi aipatu duzu zein den, eta oso eskorra gainera, Euskal Autonomia Erkidegoan batzuetan epaitegietatik datozela erabaki horiek, Nafarroko gobernua gainera berriki arautuko du euskara meritutzat ez duela hartuko eremu euskaldunean, gero ere iparraldean hortze dago oraindik ere molak legearen bueltakoak, ez dakite zehazkako ikastolek zein bide edo etorkizun izango duten, eta gainera iparraldean ere duela gutxi egun hauetan zehar zehazkako irakasleak zigortu ditu errektoreak brebetako azterketak zuzentzeari uko egiteagatik frantsez ez kasu horretan zeudelako, ez? Eta hor, klaro, begiratu behar dugu Frantzian zen gertatzen den gara. Frantzian gertatzen den egoera, erresuma batueran, gertatu egin zen momentu baten, ez da baita ere oso zentralizazioa da, Frantzia oso zentralizatuta dago, ez da, eta dago oso zentralizatuta dena Parisen, eta dena frantzesez, eta anistasuna modu guztietan begirata guzti zeukatuta dago, ez, eta baita ere erresuma, eta Europako hainbat lekutan berdin gertatu egin da, ez da, anistasuna eta hizkuntzaren anistasuna ez dela errespetatzen, eta giroa dela batez ere alde batetik, ez da, zentralizazio horretara eraman, eta beste aldetik, klaro, kapitalismoarekin lotutako beste hizkuntza dela ingelesa, ez da, eta hor adibidez dago oso dagoela oso adibide zehatza da Nafarroan gertatu egin den modun. Dala, azkenean askoz ere gehiago aldarrikatu egin dela eta pixua eman zaiola ingelesari euskara baino. Claro, eta horrek egiten diguna ez da soilik euskararekin lotuta daukagun, ez da, kultura eta dela gure hizkuntzan, eta horrek ideologiak eraikitzen du, eta ideologia horrek oso zentralizatuta dago baita ere kapitalismoarekin eta horrekin egiten ditugun, ez da, gure dinamikekin eta nola kodigoak ezartzen ditugun. Claro, zuk euskara sustartzen bada, ez da, esorik hizkuntzaren erabilera da baita ere kulturaren erabilera eta horrekiko zemotatako kodigoak eraikitzen ditugun eta nola, ez da, lotzen garen, ez da, kultura horrekin
horrekin, espazio horrekin eta historia horrekin. Eta hori ukatzen baldin badugu, alde batetik ukatzen dugu gure historia eta gure kultura, baina baita ere bestelako dinamikak eta norantza joaten diren, ezta? Ramonek lehen aipatu egin dituen globalki, ez da, zenbatatako, bai adibidez lege araudiak atera egin diren, nola ez da, baita ere, ez da, zenbatatako politikagintzak egin diren, baina baita ere bine behar dugu fokua gure herritarretan, ez da, eta nola bizitzen dugun euskararekin. Eta zenbatatako estrategia geratzen zaizkigu oraindik ere. Adibidez, Euskaldun berriak garenok. Edo adibidez, ez da, bestelako hizkuntzekin nola, ez da, bizikidetza horiek elkartzen ditugun. Eta hor bai, Frantzian eta iparraldean gertatzen denarekin, fokua ipine behar dugu, eta hori, azken finean, jarrerak ez da, eta jarrera diskriminatorioak, eta horri izena ipine behar diegu, eta horren kontra erresistentziak egin. Oso interesgarri egin duzune analizi hori, aipatuz baita ere bizi den testu inguru politikoa, kapitalismoa aipatu duzu, baina globalizazioaz ere hitz egin genezake, eta azken finean euskara ez dela hizkuntza bat bakarrik, eta identitatearekin ere lotura duela, horixe. Bai, hori da, iparraldekoi eta hegoaldekoi batzen gaitun nik uste ezaugarrik nagusiena, ez da? Ni Ramon Barela naiz, Barela dut abizena, eta arrasaren kontuan nik uste joan den mendeko gauza bat geratu dela, orduan hizkuntza horrek badauka gure identitate euskal nortasun hori zehazteko aukera hori. Hemen utziko dugu, euskararen erronkak beste egun baterak utziko ditugu, bestela luze emango dugu hemen eztabaidatzen, eta noski Zaldibarrera begira ere jarri behar gara gaurkoan, izan ere atzo, igandean, otsailaren 6an, 2 urte bete ziren, Zaldibarko zabortegi hori amildu zenetik, eta hainbat ekitaldi egin zituzten atzokoan, hondamendia gogoratzeko, eta baita ere, batez ere, erantzukizun politikoak eskatzeko, gogoratu dezagun, Berter Recycling, enpresa pribatu baten esku zegoela, Zaldibarko zabortegi hori, baina dena den Zaldibar Argituz plataformatik eta hainbat herri mugimenduetatik eskatzen da enpresaren erantzukizun horrez gain, erantzukizun politikoak ere egon badaudela eta horiek aitortuak izan behar direla. Gogoratu dezagun, 1000 tona hondakin behera etorri zirela eta besteak beste, gertatutako ondorio, ingurumen ondorio ez gain, 2 langile hil zirela bertan. Zabortegia mindu zenetik eta 2 urtera, igaro diren honetan, zein da egiten duzuen hausnarketa ikusita, ez? Epaiketetan dabilela, baina ez altzera ez aurrera, eta oraindik ere, askok salatzen dutenez, erantzukizun politikorik ez dagoela. Nik uste etorkizunari begira bereziki zabaltzeke dagoela eta eztabaidatzeke dagoela oraindik zenolako zaborren kudeaketa izango dugun gure herrian. Zifra batzuk ateratzearren. Eusko Jaurlaritzak azaroan aurkeztu zuen ekonomia zirkularra sustatzeko programa bat, nun 13 milioi euro bideratzen ziren ezberdinei, haien zabor organikoa, kasu honetan organikoa zen industriala, baina organikoa era zirkularrean kudeatzeko. Eusko Jaurlaritzak euskatu berri dio Berter Recyclingi 28 milioi euro kubritzeko izan diren gastu guztiak Joakinen eta Albertoren bilaketan, zabortegia izteko eta egon diren lan guztiak eteteko. Orduan ikusteko, zenolako aldea dagoen bideratzen diren politika proaktiboen alde eta arazo hau ekiditzeko edo konpontzeko edo egon diren politiken artean. Orduan, etorkizuna begira nik uste aipagarria den kontuena hori dela. Ez da zenolako ekonomian gauden murgilduta, zenolako zaborra sortzen duen gure eredu ekonomikoak eta gure bizitza estiloak eta horri ekideteko zenolako politika jarri barko genuke mahai gainean. Bai, izan ere duela 2 urte gertatutakoaren ondoren, horrelako ezbehar hain handia gertatu ondoren, harritzekoa da, politikoki oraindik ere ez den eman eztabaida sakon bat hondakinen kudeaketaren gainean. Justo lehen aipatu egin dozu, zer egiten ari ginen, ez da, justo momentu horretan, eta justo zabortegia erori egin zenean, ni justo errepidean nengoen eta errepide horretan, justo, izan zen, gainera, egun hori supertraketsa direnak eta jade hau ez txarrera eta bapatean gertatzen da zabortegiarena, eta guztiz kolapsatuta geratu egin zen, ez genuen ez ebezu lertzen, eta, klaro, egon ziren, ez dakit, klaro, nik oso markatuta dekot garai hori zen, eta nik justo jaten nintzen Donostira
klaseak emotera, eta hortatik, egon ziren hainbat egun ez genekila benetan ze gertatu egin zen, eta hortatik bi pertsona horiek, ez genekila ezebez, ez zuten ezebez informazioarek ematen, baita ere komunikabidei, nola gestionaldu egin zen, Eusko Jaurlaritzak guztiz, eskuak garbitu egin zituen, eta izan zen, hau da, salbortegiaren gago bat, eta gero horatzean zegoena, ez dela bakarrik ustelkira, eta moztatako ustelkira gertatzen diren baizik, eta ea zemotatako poliki politika egintzan, nola, hainbat enpresa, enpresei, hor, geratu egin dira, como limbo batean, eta ez direla ipini, hainbat, edo gako, edo muga, batez ere muga, eta hau zan, adibide ona. Ze gertatu egin zen, klaro, justo izan zen zabortegide eta gero konfinamendua. Eta, klaro, zer da, gaubia, zentratu egin zaizkigu, gure eztabaida guztia, gure egoera guztia, eta hortatik hau, ia, guztiz ahaztuta, eta are gehiago ikusi egin ditu denean, gaiak digu, ostras, zabortegiarena, orain dela 2 urte pasatu egin zen gauza bat, eta zein gutxi hitz egin dugu hori pasatu eta gero, eta zein gutxi egin den. Claro, hor, espero zena, zen alde batek Eusko Jaurlaritzatik esku hartze gehiago egitea, eta bestelako mugak eta legeak ateratzea horrekiko bestelako mugak, baina, klaro, ipinita kontestuan eta nola sortatu egin zen, ibilbidea, justo, etorri egin zen, COVID eta, klaro, dena zertatu dira, eta gure politikagintza eztabaida guztiak zentratu da horretan, eta hau guztiz ahaztuta. Baina, klaro, beti ere hartu egin badugu, oraindik ere badaudera familiakide batzuk, eta ez dituztena hartu eta lua nola pasatu egin duten, eta bestaldetik begirata politikagintzan eta hemen Euskal Autonomian zenbatatako politikagintzan dago zabortegikin eta bestelako enpresekin. Eta zein muga gutxi ezarri egin ditugun bestelako giroak eta elkar bizitzak suertatzeko. Aipatu duzu ez, tantaka handitzen joan den arazoa izan dela, zabortegiena eta Zaldibarren gertatutakoa izebergaren punta besterik ez dela, azkenean hainbatetan gertatzen den bezala ez, hondamendiak eta ez behar hain handiak, baina atzean zer dago ez, eta horri heldu beharko litzaioke aurrerantzean berriro ere horrelakoak ez gertatzeko. Ramon, egiten ari da zerbait horri heltzeko? Ni esan zaitu, ondakinetan, baina nik dakidan ez, hau zen zabortegi industriala, nun bireziklapena ez da oso erraza, eta ez dakit aukerarik dagoen edo irekita edo posibiliteken existitzen den teknologiarekin ondakin hauen berreziklapena. Ez dakit, etorkizuna begira konponbidea aurkitu beharko litzateke, agian gutxiago kontsumituz, zabor gutxiago sortuz, baina baita ere ikusita zenolako bigarren bizitza emanalko genieken horrelako ondakinei. Ez dena logikoa da, guztiz jasanezina den eredu horri heltzea, nun sortzen dugun zaborra eta mendi baten puntan jartzen dugun mendipunta hori bete arte. Auzi honetan dena den argi gelditu dena da besteak beste kontrol falta egon zela, argi eta garbi, bertan izurtzen ziren hondakinen artean amiantoa zegoen, guztiz kutsakorra dena, eta abar luze bat, ez? Eta orain gainera duela hilabete batzuk onartu zen Tapia legea, Arantxa Tapiak berak ezan da hondakin industrialak kudeatzeko ate bate izan daitekeela hori, ez dakigu, ez? Hori zen espero genuena. Hori zen espero, pasatu egin dira 2 urte, eta oraindik egia da, hori, COVID etorri egin dela, daukagu beste erronka batzuk, ondo, baina egia da zen espero genuena. Zen espero genuena bestelako mailak erikitzea, eta baita ere, Zaldibar, baita ere, pentsatu behar dugu, baita ere, herritarrok mailan eta herri mailan, ez da? Zenbatatako eraginak eta ondoriok ekarri zituen herri horretarako. Eta baita ere errepidetan, baina, konkretuki, ez da, herri horretarako, eta, klaro, egia da ikuspegia begirata, eta nola suertatu egin zen, klaro, izan da denbora oso traketza, eta baina baita ere politikoei hainbat zeuskaten, ez da, hainbat erronkak ahazteko izan da denboraldi bikaina. Zen, eta, klaro, suertatu eta fikatu egin dira beste gauza batera, eta, klaro, egin dute horrela, guk esaten dugun, ez da, gazteak una bomba de humo, eta, baina, ezartu egin dira horretara, eta, klaro, ez dira zentratu honetan, eta, baina, hori zen, espero, ez da, mailak eraikitzea, eta bestelako, ez da, jarrerak egitea.
Ez Linares eta Ramon Barela, eskerrik asko beste behin gurean solasteagatik, eta horrengo arte, eta jarraian, eguneko albiste nagusiak Carolina Suarez lankidaren eskutik izango dituzue ikusgai orain arte.